Hemen barritu voluntario batzu. Baina zi esaldi bat pentsatzen ja, Esaldi bat pentsatu behar duzuen. Ba, esan bakoitzak bere izena eta nongoak zareten, adibidez. Egin behar duzue jan, aurrela. Bai? Emango zute eskura eta azkar sartu behar duzu agoan, Kontuz 8 segundo dela, venga. Bideo bat? Zere jazan egin naiz eta bibokoa naiz. Beste norbait? Eman eskua? Azkarre? Pentsatu duzu esaldia? Berdin bai. Esaldia pentsatu behar da, Daukat. Igual etxogarria naiz eta bilboko naiz. Hau haitxita ditu. Baina, eskartan. Eta horrein azkenik dira dago helioa da. Eta ama bozute. Baina esan behar duzu esaldi guztia azkar. Tekusiko zuzena nagotzen Baina regaladuna. Beste norbaitek. Hasiko da kargatzen zubidea. Venga. Esto se ikusten zubidea. Bai. Vale, etxan dago bat, Bai, jeitzi. Eta ikutu zure maizua.